sartu ginen Gurasoen dela 6 bat urte edo, baina Ramon Bajoko ekimena bezala ezagutzen dena edo pixka bat lehen txagokoa da. 2006 inguruan Gasteizko Alde Zaharreko A ereduan zegoen eskola bat, D eredura mugitu zen, eta pixka bat egingo duguna da, gure ikuspegitik egin duguna da bildu, Amelia Gakin gero ere egongo da, eta berak ere idatzi ditu gauzak, eta horiek aintzat hartuta, baina gero behaketa eta gero gure historia txikia berreraiki berri izan dugu. Gauzak egiten direnean batzutan ez da hain erresa, zer egiten ari zaren da askotan euskararen bizi berritzean nora goazen ere edo nora helduko garen ez dakigu. Orduan, garai batean D eredua ere zenekien hainbeste zabalduko zenik eta Ramon Bajo ikastetxean ere beti ez dira gauzak egin jakin da nora helduko den. Zer bilatu, helburu batzuk jartzen dira eta horrek abian jartzen ditu aldaketak. Orduan, pixka bat guk berreiki dugun historia kantatuko dizuegu, hasiko da aldaketa honen eragileak, historia txikia kontatuta gero eragileak pixka bat deskribatuz eta zer lorpen eta zer ronka dagoen aurkeztuko dizuegu gero. Dena ezin da kontatu, asko pasatzen dira, euskararen bizi berritzea tarten denean, denetariko gauzak eta gero galderarik badaukazu, gero erantzun dugu. Egunon, azteko igual jakiteko nondik atozen, nun gauden eta norako gazten, hasiko gara azaltzen eskolaren historia txikia. Ez dakit lerek esan duen, baina Gasteizen Ramon Bajo eskola, Gasteizko Alde Zaharrean kokatuta dago, auzoak eskola bakarra da eta eskola txikia da, linea bakarrekoa, gela bakarrekoa. Historia luzteko eskola da, garai batean prestigio duna, baina A ereduan mantendu zena eta 80. hamarkadatik aurrera Alde Zaharra osatzen zuten biztanleen beharrak ez zituen asetzen. Alde Zaharra aniztasunez betetzen joan zen, euskaldunak, bertokoak baina euskaldunak ez zirenak, migratzaileak, eskolatzerakoan auzotarrak banatuta zeuden. Euskaraz eskolatu nahi izanez gero, bertako jatorria zuten familiek haurrak inguruko edo beste auzoetako ikastoletara eraman behar izaten zituzten umeak D eredu batean ikasi ahal izateko. 2000. urtetik aurrerako migratzaileen etorreraren ondotik uzten hastea zen eskolak berriz bete zituen gelak. Arrazoien artean ez ezagutza, planifikazio falta, informazio falta eta bar. D eredurako aldaketa 2006an abiatu zen eta 2012an burututa zegoen. Guraso euskaldun eta euskaltzaileen eskariz eta eskolarekin negoziazioan A eredu batetik D eredu batera egin zen aldaketa. Zenbait irakaslek apustua oso garbia egin zuten euskalduntzeko helburua, euren seme-alabak ere matrikulatu zituzten eskolan eta aipatzekoa da gurasoekin elkarlana oso garrantzitsua izan zela. Gurasoak ere protagonistak izan zirela aldaketa horretan. Aldaketa modu progresiboan egin zen. A ereduko ikasle eta irakasle erdaldunekin partekatu zen urteetan. Eskolak eskaintzen zituen zerbitzuak edo liburutegia, desaintza, jantokia, aisialdia hizkuntzatan egiten eskaintzen ziren gaztelaniaz eta erderaz. Maila soziokultural anitza zen eta hori aberasgarritzat jotzen zen. Auzoan elkarbizitza eraikitzeko grina. Eskola ikusi izan zitekeela motorea auzoan zegoen aniztasuna kohesioa lortzeko. 12 ikasturteren buruan auzoko biztanleen osaretik gertuago gaude. Holaz esan dezakegu 2006an 2 urteko gelan migratzaile jatorria zuten umeen kopurua oso handia zela, itzela, eta aurten berriz 2 urteko gelan dagoen migratzaile jatorria dauden umeen kopurua desente jaitsi dela. Horrekin ez da nahi dugu, hori orekatua dela eta eskola izan daitekela gizartearen, auzoan dakagun gizartearen isla izan daitekela. Migratzaile jatorrikoek D eredua ezarrita matrikulatzen jarraitu zuten. Eskolan bertan, familiei egiten zaien harrera ona da, eta hori garrantzitsutzat hartzen dugu. Gurasoen harrera familia migratzaile ere ona da. Elkarreragina
oso garrantzitsua da ulertzeko migratzaileentzako zein garrantzitsua den euskaraz eskolatzea euren umeak. Bigarren belaunaldiko migratzaileekin elkar eragina eta migratzaile komunitate euskaldunaren arteko elkar eraginak gai hau ateratzen du. Bertako jatorria dutenei kosta zaie bere eredua ezarri arren seme-alabak eskolan matrikulatzea. Hainbat arrazoiengatik, xenofobia, aporofobia, ahalmen ekonomikoaren arabera elkartzia, ez ezagutza, eskolaren prestigioa, garai bateko instalazio zaharkituak. Harreman sareak ere kontutan hartzen dira. Euskara hizkuntza gutxitua denez, euskal komunitatea bere baitan biltzeko joera. Euskarazko harreman sareak esklusiboak bilatuz. Eskolatzearen aurreiritziak ere tartean daude. Migratzaileak dauden eskolak saihesten dituzte bertakoek halako aurreiritziak tarteko. Euren seme-alabe kalifikazio txarragoak aterako dituzte, getoa dela eta bar. Aldaketaren eragileak zeintzuk izan diren? Euskalduntzea eragile nagusia izan da beti, eredua bilakatzea izan dela helburua. Komunitatearen zentzua, alde zaharreko biztanleak kohesionatzea eta osoan elkarbizitza bultzatzea. Herrigintzaren kontzientzia, euskaldundu nahi duen eskola ezin da zerbitzu bat bezala ikusi. Eskola komunitatearen osoaren inplikazioa behar da. Guraso, irakasle, auzoko eragileak, ez da nahi dugu eskolara umeak eramatearekin ez dela nahikoa, lan egin behar dugula guztion artean. Eta hemen baditu hainbat adibide eskolatik abiatuta egiten diren hainbat ekitaldi. Familiekin egiteko ekintzak, euskal kultura sustatzeko, hor badago txanpantzarren adibidea jarrita, iaz izan zen Einaudorietako gaia eta tailerrak egin genituen kapelak egiteko familiekin eta euskal kultura zabaltzeko familien artean eta euskal egiteko sareak ere sustatzeko baratza, ekologikoa, dakagu eskolan, gero iaz ikasturte amaierarako jaiarako egin zen kartela, hantxe egin zen baskari bat, patioan, kohesioa bilatzeko, elkarra ezagutzeko, eta bertsolaritza gaioak ere egin ziren, mintzodromoa azkenian ezin zen atera, baina ideia bagean dukan. Eta gero, familiekin kontu kontari ekimenekin, Euskal Herritik kanpoko familiei ematen diogu aukera kontatzeko eta konpartitzeko beste eskolako familiekin horien ohiturak, hizkuntza eta konpartitzeko. Oso ondo atera zen, eta egin genituen Siria, Txekia, Katalunia eta laster izango da Italiaren aukera. Eta Lireri hitza pasatu baino lehen, jarri nahi dizuegu bideo hau duela urte batzuk gure eskolara etorri zen magisteritza praktikak egitera etorri zen ikasle batek egin zuen eta irakasleon laguntzarekin egin zen, baina umeak dira garrantzitsuak eta eskolako iaia ume guztiak ateratzen dira eta oso polita da eta nahiko adibide hona da. Uste dut ez dagoela konexiorik ez? Bale, ez da importa. Ez da importa. Abestia egia esan oso polita da, hori izak esan, praktiketako bat. Bai. Esan. Ez hori, izin maz da, bideoa. Bideoan, hori agertzen dira umeak, ez diren letra egin zuten, jotzen dut umeek, eta hori, ikasle horrek bultzatu zuen, baina oso polita eskola osoko lana izan zen, eta maitza nahiko polita da. Ia ikusi da dugun. Esan zutea, ez? Nahi duenak, horrein ere bilibilako eskolak egin duen abesti bat erentzun dut. Letra oso polita da beraiek egin dute, abestian esatia, musikare beraiek jo dute eta gero beraiek idatzi. Gero badago zati bat rapeatzen dutena, daude Adem eta ez beratzen bestearen izena. Hau da Adem. Ademek idatzi dut bertso eskolara joaten ziren eta rapeatzen dute, baina euskaraz. Eta
eta beraiek egin dute letra. Ikusgarria da, guretzat ere, behin da berez ikusi eta ze gauza lortzen diren. Bideak ere jarri eta gintzara. Jarratuko dut aurkezpenak, sentitzen dut. Horren, berriz. Ego dio. Orduan, pixka bat zer lortu da galderari erantzunez, Isak laburtu duen bide horretan, lortu dugu alde batetik, lortu da, guk esan egoela lehenengo garai horretan, guraso elkarte bat sortzea. Zer da guraso elkarte bat? Gauza oso importante bat, edozik ikastetxetan, are gehiago euskararen biziberritzea bilatzen duen ikastetxe batean. Hortaz igualitzen dugu gero, beste era batera. Eta gero, auzoa osatzen duen komunitatearen aniztasuna eskolan islatzea, Isak esan dagoen bezala, auzo bat zan, auzo horretan euskalduna zienak edo aurrak euskalduna ez ituztenak, joaten ziren beste auzo batzutara. Auzoan bertan, euskarazko harreman zarea sustatzea eta zailagoa zan, jendea ezagutuko zuen, baina batek eskola batera, besteak bestera, eta orain auzoko eskola, auzoan bertan kokatuta dagoen eskola, bihurtu da erreferentzi bat euskararen biziberritzerako, zailtasunak zailtasun. Eta beraz, ondorioz, euskarak dauzka askoz ere aukera gehiago orain auzoan gertatzeko. Lehen Paula Casaresek azaldu dituen sozializazio hori gerta dadin, gauza askoz gehiago daude orain dela 10 urte baino. Askotariko jarduerak egiten dira, kohesioa bilatzea da obsesio bat, familia guztiena, denak ez gaude leku berean edo molde berean, eta ez da era berean ere, danetariko jarrera daude, eta batzuk nahiz da oso konstiente izan, edo igual aktiboki parte sartu, bere lana egiten dute, ez da apustua igual berez egiten dute, edo... Baina eskola egutegian esate baterako egiten duguna da, horako gauzak pentsatzen eta bilatzen ibiltzen gara, dela, urtebetetzeak, ume guztien urtebetetzeak, biltzen dituen egutegi bat jartzen dugu, ordan deno dakigu egunero zeinen urtebetetzea den, eta hori harreman hori ze gauza bada batera gotea, eta beste gauza da elkarrekin aritzea, gauza diferentea dira. Eta, festare egin dugu, hilean behin, hilabeteko umeen ospakizunak egiteko, orain jaitsita daukagu, gero daude gauza batzuk funtzionatzen dutenak, eta emozionatzen gara, eta gero, global bezala, guztu egiten dira, eta hori ikasi behar da, agian, badaude gauza batzuk egin ditzakezunak urteko eta beste batzuk esain beste, edo, denokora guraso, asko langileak, eta gero militanteak ere bai, eta orduan, horrek limite batzuk jartzen dizkigu, osak egiterakoan, saiatzen gara jarduera guzti hauetan ahal dela euskara erdigunean jartzen. Eta ahal dela eskolan presente dauden beste hizkuntza gutxitu batzuk ere erdigunean jartzen. Gero pixka bat esango dut, kultura aniztasuna bai, baina hizkuntza da kulturen ezaugarririk behinena edo erakusgarririk behinena. Eta hori da pixka bat ere saiatzen garena saiatu behintzat ateratzen, ezta? Eskolako hizkuntzak eta utziko ditut alderdi hauek. Lortu den gauza handienetariko bat gure ustez eta gurasoentzako, guraso bezala, ikuspegi akademitikotik ere bai, Paulak azaldu dituen gauza guztiengatik, baina guraso bezala da eta auzokide bezala da, aisialdi talde bat sortu zen, elkarte bat, Goian izenekoa, guraso elkarteak eta eskolak sustatuta sortu zen, gero bidea egin du, baina oraindik jarraitzen dute Goian aisialdi elkartean partaide dira eta barne daude guraso eta eskolako irakasle eta auzoko langileak. Danetarikoak badago ludoteka eta udaletxeko zerbitzuetakoak ere joan dira gehitzen, baina baita ere langile sozialak, kale langileak badaude. Eta, nahi baduzue, da orain gaur egun leku bat interes diferentetatik auzoan eragin nahi dutenen, ezta? Eta, euskara ez da beti erdigunean, ez dago, edo nahi baduzue helburu eta zera diferenteak daude batzuta, baina nahikoa adostasuna dago eta desde luego erabat saiatzen gara erdigunean egon dadin. Baina auzoan, bizi da, danetariko jendea, eta beti jarduera guztiak euskaraz egitea, ez da posible, baina aldela, gero aldela hori bakoitzak ikusten du desberdin, baina adostasuna badago, helburuetan, eta gero segun ze jardura egiten da, umentzako, helduentzako,
A ereduan ikasten duten umeak eta D ereduan biltzen direnean, horre aukera diferentea daude eta nola egin ere asmatzen ari gara egunero, ezta. Orduan, ikerketatxo bat egin zen irakasleen iritzia jasotzeko, ezta. Eta irakasleen iritzien artean bat ekarriko dugu, eta da, irakasleek diote, Ramon Bajon irakasten ari diren irakasleek diote, auzo gabe, familia batzuen implikazio gabe ezin dutela horrena nahi. Behar dute, goian gabe, eta hori da erakusgarri horrena, nahi baduzu oraintxe bertan elkarlan horrena, edo gehiago behar genuke, baina bera izan dute, gehienetan, harrera hon bat egiteko behar dute bertakoak dute. Harrerak, migratzen ari diren umeak normalean ez dira gelditzen eskola. Etortzen dira, alde sarrera, txemerkenak bertan daudelako, eta gero auzoetara, edo beste herri batzutara, edo beste probintzi, edo beste herrialde batzutara joaten dira, bakizu, migrazio bidoiek ez direla ziurrak, eta orduan normalean, izugarrizko aldaketa da urte batetik bestera, ikasle kopuru berria batzuk alde egiten dute, datu batzuk bilduta dauzkagula, baina gutxi gara 90% aldatzen da urtero. Eta orduan, goianen, eskola importantea da orduan, baina osoa ere bai, ze ume horiek hartzeko eta ume horiek sozializatzeko bertan dago, eskolatik atera eta bertan dago goian, bere ekintzekin, aisialdea, udalekoak direla, kirola dela, bertso eskolak ere, guraso elkarteak ere eskaintzen ditu, orduan hori gabe, ezin da egin lana ondo anistasunak. Anistasunak, gauza asko dauzka, baina batzutan jendea dator bidai eta egoera oso larrietatik eta zailetatik. Eta hori ere hartatu edo hori ere harrera egin zaila. Esan dut, ekintza ahalik eta gehienak egiten direla euskeraz, helduen artean ere bilatzen du goianek, aisialdia da, baina helduentzako, bertako euskaldun, bertako erdaldun edo etorkin edo jatorri etorkinea dutenentzako, gauza askotarikoak egiten dira eta dago web horri bat, horretek du. Hori apur bat, auzoan, lortu dena hori, dela izan ni arrasateko naz, baina izan aldezarrean bizitzan da beti, bera euskal aldeko apustua egindakoa da, eta berak inor baina beto esan dezake ni beti bizitzen. Gota urte da bizina izan Gasteizen, zelan aldatu da Gasteizko aldezarrean. Izugarri. Lorpenak baloratu behar dira. Lortzeko asko dago, eta dena da gutxi euskararentzako. Egiten dena, edo ikuspegi didaktikoan, sozializazioan, familian, baina lorpenak azpimarratu behar dira. Orduan, zailtasunak ere asko dira, baina indarguneak ere bai. Lorpen akademikoak ere ekarri nahi nituzke, zeatik nire jardueragatik, profesionalagatik, gure kezka ere bada, umeak lehenengo ondo behar dira, eta gero lortu behar dute, ezta? Gero akademikoki lorpen batzuk egin behar dira. Ramon Bajoko ICIBko emaitzak hobetu egin dira progresiboki, eta hori gauza hona da, seinale hona da, baina duzun bezala ICIBko frogak egiten dira ume guztiak, urte betera ematenak ez, baina beste guztiak hartzen dira. Topa daiteke, pasa dira urteak, 8 ume hartu badira, 6 dira, 3 urte ez dutenak pasatu, eskolan, bertan. Orduan, hori emaitzak hobetu egin dira, bertakoak animatzen joan diren heinean, ere hobetu dira, baina ez dugu aseguratzen nahi baduzu irizpide zehatzekin zentzu diren lorpenak. Orduan, egin izan dira ere ikerketak, euskaldunetan eskolatzen diren migratzaileekin konparatu Ramon Bajon dauden ekoizpenak, edo ahozko gaitasun horiek, ez? Eta ze ikusi dugu, H-tik euskalduna diren umeekin ere konparatu dugu, maila ona lortzen da Ramon Bajon. Edo nahi baduzu, Ramon Bajon egin delako ikerketa, ezta? Baina hori bai, hartu dira bakarrik eskolatze osoa eskolan bertan egin dutena. Hau da, 2 urte, ondale 3 urte edo 5 urte dela sartu dien umeak ez. LH batetik aurrera, bestela ez gaude margen honetan, bestela nola konparatu daiteke hori. Orduan, bildu genuen Euskal Herrian zer beste bilketa batzuk egin dutuen bezala, euskaldunetan, erdaldunetan, bildu genituen metodologia berdinarekin datu batzuk, eta ikusi genuen euskeraz ondo ikasten zutela, denbora gehiago behar zuten, eginkizuna betetzeko, eta gramatika arazoren batzuk, eta lan argitaratua dago, badaude, baina badauden bezala,
beste umeekin, ez da, etxe ere muertalunetako beste umeekin. Baina maila ona, eta gainera, gaztelanik hasi zuten, hobeto egiten zuten. Osea, eskolatu euskeraz, gainera lehen promozio honen harreman hizkuntza eskolan euskera zen, ez oin bezala, eta gazteleraz gaitasun oso onak erakusten zituzten, eta badakitzue guraso migratzaile askoren kezka eta irakasle askoren kezka da nola ikasiko duten gaztelera. Euskeraz eskolatzen badira Gasteizen. Bueno, datuak importanteak dira. Importanteak dira gauza hauek, aurreiritziak, eta bai, intuitiboki jabagoaz ikusten, ikasten dute, baina gero hori erakutzen behar da, eta frogatun behar da. Hori pixka bat ez ikuspegi batetik. Zeratik aurreiritzi handietako bat, Aurelia Ruiz-Arkaute egindako lanean Gasteizen, galdetu zuen zergatik, eredua egon arren aldezarrean ez zuten eskolatzen aldezarreko gurasoek umeak gure eskolan, zen, pentsatzen zuten akademikoki txarra biliko zirela, getoa zela, baina, zenean ja getoa. Orduan, aurreiritziak pixka bat, horren kontra datuekin biltzeko. Baina, egia esan, egin genuen ikerketa ez genekin zer aurkituko genuen. Bate, bildu genuen jakiteko zer zegoen, eta konparatuko nuen seguran egindakoarekin. Segurako etorkinek ikasituak bai? Orduan, eskolaren garrantzia frustrazio handia dago, frustrazioa eskolarekin jaio zen, hasi, eta Euskal bizi-berritzean frustrazio asko dauzkagu, baina azpimarratu behar da eskolaren garrantzia. Ume hauen, sozializazioan, ume hauen ibilbidean, eskolan ez bada hori gertatzen, edo eskola da pixka bat bideratzen duena Gasteiz batean edo Aldezar batean hori gertatzea, ezta. Eta proiektu pedagogikoa berritu zen, hori osoak implikazio handia ekarri zuen, baina hori akademikoki ere importantea da, uste dugu orain metodologia zaila izan arren aldatzea, eta horrek denbora asko eta lan asko eskatzen du, gauzak hobetu direla, eskola hobe bat lortu da, eta osoaren kin batera instalazioak berritu ziren, eta hori importantea da. Orduan, esan duten bezala, lehen promozioaren komunikazio hizkuntza eskolan euskara izan zen. Gero Amelia daukagu, berak titulo polita jarri dio, ze kalte, ez da, eskolantzako. Hori da pixka bat lehenengo promozio horrek, gero erdaldunak eta euskaldunak gehitu ala, gaztelera presentzia handiago hartu du komunikazio hizkuntza bezala ikasleen artean. Beraz, aipatzekoa da. Euskarazko harreman sareak egiteko aukera ekarri du aldaketa honek, auzoan. Euskaraz diharduen komunitateen implikazio handiagoa da, hori ere esan behar da. Euskaldunok motore gara, eta badagolako lasaitze bat, ez da, gu kezka handia daukagu, batez ere ere mordaldunean euskalduntzeko gure semeak edo euskarazko harreman sareak egiteko, baina eraberean guk ez badugu egiten bidea hori ez da gertatuko. Ez gure umeak ez dut aurkituko hori, eta besteek ere ez. Orduan, hau oso importantea da, ze lasai alde bat etorri da, oroar, ere, ez da, euskararen agente nire lengo zeina bati arrazatekoek esaten diote. Zu noiz dizarain militantea euskaraz, irurtzunen bizi naiz netik, ez da, erantzuten du berak. Eta nik asko ikasi dut, hori da pixka bat azpimarratuko duten. Zenbat ikasi dudan, euskararen egoerari buruz, Gasteizko Aldezarrean. Orduan, euskararen aldeko jarrerei begira, ez da? Gure patioan gertatzen da, txekete euskalduna direnak, eta erdaldunak, jakina, patioan gazteleraz egitea, eta bitartean ikusten duzu senegaldar bat eta txinatar bat euskaraz jolaste. Zein da kaltea. Ez? Pixka bat hartu dut Ameliaren aldera hori, berak esplikatuko dizkigu beste gauzaz. Non dago arazoa? Zate dizuen bezala asko ikasi dut, gure kontei buruz. Erronkak asko dauzkago. Erronkak, guari gara saiatzen, ahulesiak asko dira, ezta? Euskararen hizkuntza gutxituen eta gero hizkuntza arloan edo nahi baduzue baliabideetan. Baina indarguneak identifikatzeko lan handia egiten ari gara. Eta indarguneak pixka bat harrotasunak ere etorri behar zaizkigu egin ditugun lorpenetatik, eta gero gainera erronka beharrezkoa delako eskolan. Eskolan bizi-berritzen erronkak jartzea helburu zailak dira, baina erronkak bilatzea eta adostea hori oso importantea da. Eta irakasleentzako motibazio iturri handia da. Euskara ereduan irakastea, hemen tokatu zait edo hala tokatu zait, hori ez dio onura handirik egiten, edo gurasoei, ezta. Ereduan hemen eskolatuko dut, ez, implikazioa behar da, eta erronkak ezarri. Jarreren aldetik, gaztelaren hegemonia biztaratzea da gure helburuetako bat, guraso parte bezala.
edo kontrako, euskaren biziberritzaren aldeko jarrerak sustatzea, ingelesak zein darra daukan. Zer indarra hartzen ari da, eta hori hemen badago bat baino gehiago, hori ikertzen ari dena, zelan euskaldunen jarrerak ere, nola aldatzen ari diren, ezta? Euskararekiko, inglesarekiko, ze lasotasun ari dan sortzen euskararekiko eta ingleskoan, en fin. Eta ideologia berriak lantzea, ezta? Ane Ortega, Este Morrortu eta Jone Goizarri eta ari dira, ezta? Lan handia egiten, eta ze ideologia berri dauden hor, gazten artean identifikatu dituztena, baina eskolan irakasten bada, non dago arrazoa bi hizkuntzak erabiliko ditugu, hori gertatzen ari da, euskaren bizi berriz ez da ulertzen zergatik euskaren alde badago, egina da, lortua dagoen zerbait balitz bezala, eta hori guretzat oso kezkagarria da, guraso bezala. Bestalde batetik, eslealistasuna eta eskolaren hizkuntza gutxitu egoera nola landu, nola landuko dugu, guraso eskola bezala, elkarrekin eta gero guraso, ezta? Hizkuntza trataera bateratuen, izartuko orain gai hauetan, baina eskolak lortu behar ditu helburu batzuk, euskara gaztelera ondo ikasi eta ingelesare bai, nola egingo duguri, denbora gehiago ez daukagu, hobeto egin behar dugu, aldi teknikoa bada. Geletako anistasuna, eleaniztasuna ez da bakarrik kurrikulumeko hizkuntza horiek, kurrikulumatek esaten du, gelako anistasuna tratatu behar dela, hau ez da evidente, ez da erresa. Eta batzutan ez dakigu ez da amasija daukagun geletan, arabetza jotzen ditu, zaila da batzutan. Edo ze pakistandarra, ze hizkuntza, gauza horiek, ezke askotan kulturalistasunak ez tali egiten du, bero ikuspegi horrek hizkuntza-anistasuna eta hizkuntza-anistasuna ustez, euskararen biziberritzarako aliatu hobea izan daiteke eta familien implikazioa, hizkuntzen ikaskuntzan. Ereduan ikastea, immersio bidez ikastea, eta elkarrekin ikasteak eskatzen du esfortzu bat, eta horren kontzientzia lan den behar da. Kontzientzia eta praktika, baina tira. Bueno, badago informe bat, Gasteizen ustut ja denbora, zizten nola gabitzan, minutu 5 parekin. Gasteizen badago informe bat, Amelia gainera elegazi zigun, horren berri eman zigun, eta da, el euskera es un idioma en general menospreciado en el sentido estricto por las personas extranjeras de Vitoria-Gasteiz. Es decir, no se le concede menos valor del que tiene en la sociedad gasteiztarra. No han interiorizado su valor. Está erresa. Gasteizen bizi. Eta Gasteizen, gizartean, ez erabiletik kanpo, euskarak daukan balio soziala ulertzea ez da bater erresa, guretzat ere ez, bertako komunidadearentzat ere ez, eta gaina interes oso kontrajarria daude. Torkin batzutan, are zailagoa da, ezta. Eta gero, hemendik aurrera zer dokumentuak esaten duen, beni bintzat harrapatu duen zati bakarra da, euskarataren munduak etorginen gana hurbiltzea, horren integrazio zabal eta berazgarria ahalbidetzeko dio, ezta. Gertatu zaigu patioan, eskolatuta LH guztian, dauden ume batzuen ama, Wolof hiztuna dena, esatea, baina euskara hizkuntza gutxitua da. Eta umeak eskolatu dira, 10 urtetaz, gaur hizkuntzatik. Bai, ez dukien, nola eskolan erabiltzen den. Bere herrian eskolatzen den hizkuntza hegemonikoa da. Nola ulertuko du hemen, baina estatus soziala handiagoa daukatenek euskaldunak badira. Irakaslea, ez dakit zer, eskolako zenbait guraso, eta nola ulertuko du hemen eskola gutxitua dela. Gide hauek, hor elkarrera ginean, zuk norberak ere ulertzen ditu, ezta? Edo zu basoiez amasija, nahi duzula egotegian amasija sartu, eta amasija ez da idazten amasija, ez da idazten arabez idatzeko dizut, eta ez dizu amasija ez idatzeko, eta ez daki, ez du idatzi inoiz amasija ez. Batzutan, asko ikasten da. Edo, eta nik horratzean ikusten ditudan adira, ez da, hori elkarrera gaina ze importantea da, hau ikusten dugu, Ramon Bajo eraikitzeko oso importante izan da, etorkinekin alako bertatik bertarako konversazioak egitzea, hau esplikatzen dute Maika eta Amelia eta aurretik egon diren gurasoak, eta guretzat ere oso importantea da, ulertzeko nola esplikatu ere. Baina badaude lanak, pedagogoek eta egina, Etxeberriak eta Donosti, bai, etorkinekin ere, elkarrera gina buruz-burukoa izan behar duela. Bai, gurasoen artean, askotan guraso elkartean edo bilera eta oso gainean hon bazara, asko jendaurrean eta aurre beren zailtasun dauzkate ulertzeko edo eta buruz-buruko lana, beste proposamen batzu daude asmatu beharrak eta baita ere tutorearekin. Esaten da, eraginkorragoa direla buruz-buruko. Eta guri gertatzen zaigu, gure eskolako, gure gelako bileretan,
jatorri etorkineko lehen bai, baina orain gero eta gutxiago etortzen dira bileretara, eta orduan gela batzutan hobeto lortzen da, beste batzutan gutxiago, eta hori eguneroko lan bada. Gasteizko gizartean dauden iritziak, askotan horren reflejoa dira. Ikusten kartzen badira, euskal aldeko jarrera dutenekin, etorkinek ez daukatelea. Informek hori jasotzen dute, baina gure eskolasko esperientzia irakasleek hasieratik ondina ez dute. Etorkinek ez daukatelea eragozpenik, ereduan matrikulatzeko. Ez dute inoiz, hemen inoiz ez da gertatu. Eskola honetan inoiz ez da gertatu. Beren idea daukaten, nik ez dut esaten ezetz. Baina errega hona beten bazaio, eskola honen esperientzia da. Gero batzutan arazoa badaude edo batzutan euskarari ere egotzi izan diote guraso batzuek, baina ez dago kontrako jarrerarik. Naiz eta ez ezagutza badagoen. Eta askotan irakasle ez ditut, bai, guk animatzen ditugu eta eskolatu eta gero joaten dira ulertzen. Bapatean ulertzea, zein gure ezkert sistema, hori oso zaila da. Eta balantxe. Erronkak euskaldunduko duen eskola baten beharrak eta baldintza gogoratzea, pixkat atzera eginarazten digu, nola sortu zen eskola euskaldundu nahi hori, eta ze baldintza dauden, ze implikazio eskatzen dituen honek, irakasleen aldetik, ze konpromesu, gurasoen aldetik, eta baita ere osoaren aldetik, ezta? Hau gerta dadin, eskolak deredua ez da nahiko, deredu asko daude, eta pixka bat hori baldintza berri hauetan, guk asmatu behar dugu. Baina eskolaren eginkizuna ezin da izan. Hori guk bintzat ikusten dugu, baina motore izan direla beti guraso euskaldunak, azteko euskaltzaleak eta gure irakasle euskaltzaleak. Ez da administraziotik etorri erabakia. Beti bezala, beti gora. Ameliak hitz egingo digu, aniztasunen tratamendu egoki batetaz, eta Gasteizeko egoera bakarrik, gauzatxo bat amaitzeko 5 minutun euskan, ez da. Stikerren egin da, Asier Txeikek aurkeztu izan du Gasteizen, Arabako datu batzuk karri ditu, eta niri batekin amaituko dute edo, ez? Eskolan, Arabarren, aurreikuspenetan, eskolan, umeek aukera dute hitz egiteko euskeraz 74an. Hori da, irudikapena, nahi duzu, ilusioa, ez da inola esan. Baina, benetako erabilera, eskolakoa da, txarto dago barkatu, da 6,8, mugitu da kuadroa. 6,8. Frustatuko gara? Ez. Museo ondo, 6,8 duritzen eskolan. Baina, gehiago nahi dugu. Oin, eskolan jartzen dugun, eta arena ez eskola komunitatea osatzen duen guztiengan, eta eskolan jartzen dugun aurreikuspen horrekin bat dator guk egiten dugun esfortzua. Pixka bat uste dut, anartak eta atera dituzten ideologia horiek daudela hor, eskolak egingo du, pixka bat delegazio bat, eskolak egingo du, eskolan egingo du, eta kanpoan egingo du esan inglesen, bezala beste zerbait. Eta uste dut hau, datu polita dela ikusteko ez frustratzeko, salare da bigarren eremu altuena, non euskara egiten den Araban. Baina, gure aurreikuspenen eta datu errealen artean, gauzak gertuago egon daitezen, uste dut, eskola komunitatearen implikazioa handiagoa lortu behar dugula. Eta badago joera bat, goitik, ez zuek ez arduratu, okupatuko gara, eta betik ere arduratuko dira goikoak, ez hau erregintza da. Bueno, amaitzeko, hizkuntza gutxitu baten, biziberritza oinarrikoan hizkuntzak duen erronka bizia ikustaraztea guretzat, gure eskolan eta komunitatean importantea da. Denok nahi dugu gehiago egin, eta aldena egiteko elkarlana behar dugu. Hizkuntza gutxituen inguruko aldeko jarrera eta praktikak sustatu, erronka bizia dela baina berrezkoa ere bai. Zailtasun horren aurrean ez etxi, baizik kontrakoa, hori motivazio eta konpromesu eta beharrezkoa dela ikusi du gainera. Zatik Ramon Bajon dauden irakasleak horre ematen eta gelditu direnak, zailtasun horre konpromesu hori agertzen dute, bere egin dute proiektua. Eskolan dena lortu izanaren ideia bertan bera bota, hori ere oso arriskutsua da, ez Gasteizen, hau esan dizuen bezala, ikasten ari gara asko euskaren egoera orokorraz. Ez da, datu hobeak dira, batzuk, ez datu bezain beste,
baina batez ere eguneroko lan badala, eta ez dugula segurazki nahikoa inoiz lortuko, baina bintzat jartzen bagara lorpenak etorriko dira. Eta etorri berriak euskara hurbiltzea esaten dugu, baina herri proiektuan parte bezala irudikatzea ere importantea da. Pixka bat, irudikatu gure proiektuaren parte direla, eta irudikapena oso importantea gero gauzak eta daitezen. Zatik, Gasteizen behintzat, pixka bat, bertatzen da hori ez, eta beste txosten batzu daude ez. Euskal komunitatea bere horretan batzen da, hori nahi dugu, harreman sareak bildu batu, baina hiztun berriak bai etxetik erdalduna direnak eta bai etorri berriak direnak, beste herrialde batzutatuk, edo horiek ere gure proiektuaren parte dira, eta guk bila hola irudikatzen dugu, baina eta gainera asko ematen ari dira. Eta hori ere onartu egin behar zen. Hemen amaiteko dugu, nahi baduzu, gero galderaren batzuk sortzen badira, zuen arabera. Dago, eskerrik asko, Bixoi. Zeo zer galdetzeko, gero aipatzia hiru arabar arrasatea da, baina hiru arabar izango ditugula mahai inguruan, bai Leire, Unai eta Amelia bere hirurak egongo dira mahai inguruan, eta ez dakit, igual aukerarik ere egongo da, honen gainean aritzeko, baina justo eurak aurkeztu diguten ikastetxe honen, gero komunitate honen gainean galderarik, bai, minutu bat, mikrofonoa eramango dizut, gero egiten duzun galdera ere jasota geratzeko. Egunon. Ia, aipatu dituzuen datuetan, komentatu duzue etorkinak datozenean, gelaratze horretan, hasieran gehiago zirela, oin gitxi hau, bai, egiten duzue edo badaukazue horako inmersio linguistiko edo zuzenean gehiago zintxu dira etorkin hauek erabiltzen dabezen baliabideak erritmoa juten hartzen juteko edo, bai, horretzen duzue? Reivindikazioetan hasten gara. Badaude ipiak eta harrera egiten dietenak, baina, klaro, gertatzen da batzutan, gero administrazioak esaten duena eta eskolan gertatzen dena batzutan ez datoz bat. Baina, eskola batzuk jasotzen dituzte aparte, baina zuzenean sartzen dira gelara. Ordu batzuk ateratzen dituzte, segun nondi datuko numea eskolatuta dagoen edo ez, edo ze diferente jokatzen da. Baina, badago protokolo bat, nik ez dut ezagutzen zehaztasunez, baina edo etortzen dira egun batzuk hasieran, eta ja ipiarekin hasten dira lanean, bereziki beraiekin lan egiten dute, eta ez dakit zenbat irauten duen, baina desde logo gutxi da. Eta gero gertatzen da, baliabideak batzutan banatuta daudela, eta ikasturtean zehar sartzen direna, batzutan itxaron behar dute baliabide horiek etorri arte. Gertatu izan da, igual joan den maiatzan etorri berri dauden bi ume, gehi iraian batutan beste bat. 3 ume, 18, ez dakit, 24 duzak izan baden zifra, ez da, ondait eskerra, okiditzakezu, ia kasi sartu berria diren 3 ume, ez euskera, ez gaztelera ez dakitenak. Batzutan etortzen dira estatu espainoletik, beste batzutan kanpotik. Orduan, badago hor protokola, baina ez da bat ere nahikoa. Eta hori badago Europa mailan, ari dira mugitzen, zatik hizkuntza nola harrera egin migratzaileei, eta ari dira eztabaidatzen herrialde bakoitzak, galesek, Belgikak, eta egiten dute diferente. Eta horre eztabaidatzen ari da. Batzuk egiten dutena da, ez dakizien bat ordu, auki arte, hizkuntza putxoa bereganatu arte ez dituzte sartzen ikasgelara. Hemen sartzen joaten dira, edo behintzat hori da Nikola zehaztasun hondirik ez dauzkat, hori da beste ikertzeko leku bat, baina, hortaz, baina, guraso bezala ikusten duguna da, irakaslentzako hau da, eta ikaskidentzako, harrera hona egiteko oso importantea bertakoak egotea, ez laume horiek, olako 6-7 bat dauzkazu, aurten sartu dira 3, baina handan urtean beste 2, eta handola 2 urte beste bat, eta handola 4 urte beste 3, umeek denbora behar dute. Eta gero beraiek ere oso
diferente aurreratzen dute. Badakit orain LH6 dauden bi ume, bat etxean ordua hitz egiten du eta beste bat senegaldarra edo. Senegaldarrak gazteleraz hitz egiten du, baina bera hartu duen komunitatea ardalduna da, nego duzue auzoko zerbitzu sozial batzuk Elizarenak direla eta hor gazteleraz asko jarduten dute, oso sare bat daukate, harrera egiten dietenak. Eta ume honek euskara oraindik ez ditz egiten asko. Ulertu ja bai, baina urdua hitz egiten duen neskak, denbora berean hitz egiten du oso ondo, osea, ja dena euskaraz. Orduan, ume bakoitza ere desberdina da. Nola ere, irakasle egindako inkestetan, ez dago beste daturik, hemen nik ez dut ezagutzen ikerketarik, eta hori da beste linea bat, nola egin harrera, nola irakatsi, nola integratu, nola berritzeguneak ere egiten du lan hor. Baina oso ikaslan egiten da modu batean, ipiak egiten du laguntza ematen dionak beste batera, gero ipiak igual ikuspegi batekin oso komunikatiboa, gero sartzen da gelara eta gramatika ikuspegi bat, orduan hor zailtasunak asko daude. Baina, hori baldu naiz, izan dutzun, ontsa galdu naiz, baina, hori da, irakasleek esatu dutena da, batetik, badenbora, derrepente egiten dutela ume batek aurrera, eta ez dutuzula bravo lortu dut, baina hori irakaslearentzako da, zailtasun iturri bat eta ezin egon eta batez ere zalantza. Lortuko du, ez du lortuko, horrela nola lortuko du da, pixkat irakaslearen esko gelditzen da. Eta hau, ez zaigu bat ere komeni, gizarte bezala, ez zaigu bat ere komeni. Eta beraiek horregatik izaten dute, hizkuntza da gauza bat eta inklusio, baina umea ondo sentitu behar da, ondo hartuta, hori identitate bat hartzen, hasten oso batean, zerbaiten parte dela, eta honek asko laguntzen du hizkuntzen ikaskuntza. Eta hori da irakasleek esate dutena, eta nire dauzkaten datuak bakarrak dira irakasle egindako inkestetatik ateratakoak. Eskerrik asko, honetan interesantia. Gustora, uste dute lusatu garala, baina gustora ez, baina uste dut gustora lusatu garala, ipini gara berriro orduan. Urrengo, txalo bat